Atxaldeon Arantzatik, gaurkoan, urteroko legez hemen Arantzako jaietatik, udara CaixaBankeko beste norgehiagoka polit batekin, gaurkoan Gorriz Arrieta eta Leire Oskoz Anemeri Mendiburun ordez, eta Urdinez berriz Andrea Aldaregia eta Leire Galeano. Prest lau protagonistak partiduri ekiteko, eta ikusko du ez, ze partidu eskaintzen diuten lau pilotariok. Epailetan gaurkoan Maite Ruiz de Larramendi, ea zeinei egokitzen zaion sakea, Gorri hasteko. Eta hemen gaur nerekin komentario lanetan, Gantzu, Arratsaldeon. Arratsaldeon iera, arratsaldeon ikusentzule guzieri. Ongi, hementxen gogoz, gaur etxetikan hurbil eta Arantzara etorri gara, Arantzako bestetan daude herritarrak, eta hementxen haien herriko frontoian elkartu gara, eta giro polita ikusten da hemen publikoan, jendia partio ikusteko gogoz, eta ikusko dugu ez, bi bikote hauek oraingoz hor sailkapenean beko aldian daude, eta gustut biek ere gogoz zanen diela ez, puntu hori eskuratzeko, eta partidun bat jokatzeko. Hori da ez, pixkoa partidua aurretik sailkapen horrei behira arituga, ege dauia bi bikotentzat laugarren partidue litzekela, eta ikusten da ez, hor sailkapenen atzealden daudela oraindik puntuik lortu ezin da. Orduan, gaur ezinbestekoa due bibikotek puntu hori lortzea, aukera txikin bat izateko txapelketan aurre, edo behintzat finala handi hortan sailkatzeko. Goratuko dio ikusentzulei, izane sailkapenen lehen bi postutan sailkatzen dienak finalerako txartel zuzena lortuko duela. Orduan, bi bikotentzat zaiek daude gauze kontun hartuta oraindik puntuik lortu gabe daudela. Bai, eta erranen dugu ez ikusita ze partidu jokatu diren, garesti dagoela hemen puntua eskuratzea, eta naiz da partidu onak jokatu ez, igual hutsegitetan eta ikusi dugu horre aldea markatzen direla, eta horre partiduak eskapatzen direla, eta ikusiko dugu gaur zuzentxeago nork jokatzen duen, eta nork egiten dituen aldeko tanto gehiago. Bai, igual aurreko partidutan behintzat oikoa ez dena, hori ez, Leire Galeanongan igual pilota gehixio galtzen ikusi dula, ez? Hor binakako txapela lortzetik zetorren eta tanto bat berare galdu gabeko partidu asko jokatuta, eta ez oiko utxeite batzuk pilatuta, konfiantza falta pixkatekin somatu da aurreko partidutan, ikusko da gaur nola datorren, eta bikote Gorrin berdintxo esango nuke ez, gaur Anemendiburun ordez Leire Oskoza erituko da, eta aldaketa horrek ere erengo do bikote Gorringan, baina konfiantza gabe pixkoa bikote Gorri ere ibili da, orduan ikusko du gaur karren arteko norgehiagoka honek zer ematen du. Bai, eta hasiera honetan ikuste dute tanto luzeak egiten ari direla lehenengo biok ez, pixkote partiduan sartzeko, gorputz horiek eta eskuoiek berotzeko, eta gantxan Andrean aldetik ere ikusi dugungi moztutako pilotaka da bat, ez? Bai, oso ongiten duen jokaldi da hori ez, pilota hor txostan bile jarri edo behintzat moztu, eta guain bat antona hor luze moztuta. Leire restoan, pixkoa motzkel ditu zaio, Andrean aukera, berriz txostan bile, eneritzeten jadatxokoan, Andreak jaso, eneritzek atzea, Andreak ezin pilota hori altxa. Bai, ederki muitu du horren eritzek pilota ez, badakigu horre txokoan eta lurreko jokoan agitzabila dela, eta horre eneritzekin hor saltza hortan sartuzkero, galtzeko arrisko handi izaten da. Eta nik erranen nuke igual frontoiaren lurra ikusita, gaur atzeko pilotaka dauek ez direla sobera komplikatzen eta aurrean ematen dula izanen dela jokoa ez, pixka bat joko mugitu hori. Bai, nik uste baietza ez gainea kontun hartuta ezaugarri, pilotaren ezaugarrik ere asko luzatzen ez duen pilotarik die, eta horra aurren tikitaka bizin ibiltzen dien pilotarik die, bai, Andrea bai eneritz, eta nik uste aurreko joko bitxi hori ikusiko dula gaurkoan. Eta erran bezala hortzen ikusi dugu, eneritzen gantxozko jokoa, txokoa bilatuz, lehenengoa primeran egin du, bigarrena gian bertara jokatu dio eta Andreak ez du asmatu ez, bi paretako hori sartzen. Bai, ege dena da, eneritzek horre batzotan saren harrapatzen zaitola ez, oso joku bixi dauke aurralde hortan, eta oso ongi moldatzen da ez, eta berekin hortikitaka hortan sartzen askotan galtzeko izaten dozu ez, berak oso ongi maneiatzen txolako jokaldioik.
eta balitek Andrearik komen izatea pixkoa luzego jokatzea, neritzen joki hori pixkoa ekiditeko. Neritzek eraman, Andrea moztu, Eskozek bikain altxa, Leirek txokora, beste aukera Aldeirentzat, ongi etxipilota, Andreak bikain atera, Neritzen aukera, Txostan bile, Leirek jaso, Neritz, txokoan, Leirek eraman, atzean Neritzek, Andreak ezin. Bueno, eta jokaldi aparta ikusi dugu Neritzen eskutik, ez? Horre txokoan zein ongi utzi duen, eta hortzen bien arteko tarte hori atzean ere ederki ikusi du, eta oso ongi bukatu du oraingoan Neritzek tantua. Bai, oso ongi partidu hasiera ona Neritzen eskutik, ez? Asko sartzen, jokalditan asmatzen, eta momentuz hoxe min niten, ez? Horre txokoan utzitak gantxoz bizpairu jokaldi ikusi dazkiu eta goainatzen bixi-bixire bai, ez? Eta buikote urdine momentuz defentsa lanen behartuta. Bai, nik uste dut horre, Neritzek sartu behar dula joku hortan, ez? Azkenian bere jokua da, eta nik uste dut horrek konfiantza ematen diola ere, aurrera egiteko. Eta, aldela hortzen aireko joku hori eta aurreko joku hori bilatu behar duela. Eta Andreak ere, zuk erran bezala, ez? Sartu beharko du horre aurreko joku hortan pixkote mozketa horiek eta bi pareta horiek bilatuz. Baina egia da oraintzen defentsarako lan handia dutela urdinak. Nik esango nuke Neritza aipatzen ari gala, baina Leire bera oskoz bera idelare bai hor aukerak sortzen Neritzeri, ez? Asko luzatu beharren pilota oso ongi mozten nahi da, hor txokoan bikain jetxita eta hor asko behartzen, ez? Andrea Ezkerrez ongi moldatu harren eta hor pilota oso zaiatera, baina urrengo pilotaka da ongi gelditzen zaio Neritzei erasoan bukatzeko, eta nik uste bikote gorri momentuz oso ongi jokatzen hasi dela. Bai, hori da, ez? Haunitzetan atzelariak egiten duen jokuak ematen di aukera aurrelariari aprobetxatzeko tantua bukatzera, eta batzuetan ez dugu argi ikusten, baina haunitzetan ez atzelarien lana oso importantia da aurrelariak tantua bukatu alizateko. Bai, dudik gabe, ez? Azkenen atzelari sendo bat atzen izatea beti izaten da, ez? Aurrelarintzat oso garrantzitsue beti hor atzekoak agintzen dulako, eta defentsatik erasora pasatze hortan atzelarik agintzen duen alde handia izaten da, ez? Eta momentuz nik uste hor eroso ikusten dela Leire oskoz bera, eta momentuz bikote gorrie agintzen hasi dela partidu. Bai, eta marka gailuan bost eta bateko horrekin, urdinek ikusi beharko dute pixko batez nola funtzionatuz. Hola, martxa hontan gorriek abia da hartuko dute, orduan urdinek ez pixkote nondik kontra egin. Bai, hori da ez, ikusko du, pilota luzatzea komeniko litzaioke bikote urdineri ez, zulo hortan sartu gabe, baina egia da, bikote gorri ere indartsu hasi dela, eta ez dela erresa ez, sare hortatik ateratzen. Andrea pilota ietxi, Neritzek ongi atzeratu, Leirek bikain luzatu, Leire esaten du, baina gaur bi Leirekin gaude, eta bai, Oskoz eta Galeano, aurrez aurre gaur, horratze alde. Galeanok bikain gerri-gerrin jota, Oskozek ongi baztertu pilota, Galeanok atera, Neritzei zabalea elden dio, Andrea txostan bile, txokoan dejada, Andrea bipareta, Neritze dejada osona, Andrea kaltxa, dejada... Bai, horre, Leire Oskozek aukera politia ikusi do, hor aurre aldeaino abitu da, eta hor zabalen zulo ikusi do, eta txapara joan zaio. Bai, eta erranen dugu Oskozek aurrean ere jokatzen duela maiz, eta gainera trebea da, ez? Pilota mugitzen, eta nik uste dut hortxe zulua ikusi dula, eta bukera ere, baina, gutxigatik bada ere horre kanpora joan zaio. Idu digabe ez, nik uste aurren ere oso eraso jokatzen pilotari da, bitan ongi moldatzen da, baina egia da igual
aurretik gehiotan ikusi dula eta gaur ongi egiten ditulare jokaldik, eta nik uste gaur hor aurrea defentsa lanen joaten denen erasorako baliatuko dula. Galeanok, atzea, gerri-gerrin jota. Oskozek ongi ezkerpareta bilatu, Andrea aterako da laguntzea, ongerkin moztu, Eneritzek jaso, baino zabala era gehioan zaio. Bai, eta aipatuko nuke igual azken bitantotan ikusi dugula Galeano pixkot pilota gehiago luzatzen, ez? Pixko gehiago gozatzen eta altuera pixkot gehiago emanez, badirudi pixko bate, hobetu dula hortan, ez? Eta Oskozek pixkot mozteko modu hortan segitzen duela, baina, agian Andreak oraintxe aukera gehiago izango dulakoan, ez? Galeano jokoan sartzen bada pilota ongi gozatuz eta luzatuz, beraien aukerak izango dituztela. Iala da, ez? Egia da gero, Saskin hartu duen lehenengo pilotakin dabiltzela bibikotek, ikusi beharko da, ez? Nik ustez da, Saskin daun pilota bizinan autuen momentu zezuelain lau pilotarik, hor nahiko lau kuadron barrun sartuta daudelako, eta ikusiko da ze komeni zaion, ez? Bikote bakoitzai baino momentuz ikusten da bikote gorri ere ustora da bilela pilota honekin eta zaie dela berai tantoa sartzea. Ongi bildu Oskozek, Galeanok atera, Eneritzen aukera, atzeatu, ongi zabaldu Galeanok, Oskozek bikain jetxi, Andreak jaso, Eneritz, bikain atzeratu gerri-gerrin jota, Leirek eharki arrotu, Oskozek ere ongi atzeratu, Andrean aukera, ongi jetxitako pilota, Oskozek jaso, beste aukera bat, Zabale luze, Eneritzek jaso, atzea gerri-gerrin jota, Oskozek jaso, Zabalea luze, Oskozek ongi eskatuta eraman, Galeano, bikain atzea, boleaz Oskoz, Andrea moztu, Eneritzek jaso, Andrea Zabalea, Eneritzek atzera, bixi-bixi, oso tanto luzea. Eta oso ongi mugitzen urdinak pilota, baina gorriak defentsa lan handia egiten ari dira. Ikusten ega ez, tantontan zenbat lan behar den bikote gorriri tanto basartzeko, ez? Nik uste Andreak bikain muitzen nahi dela pilota, eta alare guainike gorrik erasorako aukeraki. Zuloak ongi tapatzen nahi dire bilen artean, ongi elkarru lertzen, eta oraintxe Galeanok aurkitu dejada horrekin, ez, tanto eiteko bidea, aurrekoan ere olako aukera bat izan du, uste nun botako zuela, baina atzerako autu egin du, baina oraintxe dejada hori, maixuki botatzen duen dejada horietako bat egin du, eta urdinentzako tantoa, baina aski landua, Oso tanto luzea eta ongi jokatu izan da, ez, nor tanto gehienen ikusi du Andrea oso ongi mugitzen pilota, ez? Alde batetik beste ibilido bikote gorrie, tanto aitea lortu du, baina defentsa ikaragarri erakutsi dut bikote gorri, gero erasorako aukera mate izan du, baina azkenen Leire Galeanok badejadakin bikain bukatu du tanto. Eta ikusi beharko da fisikokire nola aguantatzen duen pilotarik, hasiera oso pilotak adaskokoa eta gorra izaten nahi delako, eta markagaiun ere berdintasuna handia dilako momentu honetan. Indarrak parekatu dira eta ikusten da lana handiko partidu izanen dela.
Hor Andreari pilota horrek alde indio, nik uste irikitzen hasi dela eta hankak ez zeuzkela behar bezala jarrita beso utxekin irikitzen hasi da eta hankak ongi jarrita ez zeotekin bat txapazpira alde egin diola pilota horrek. Ba, eta hola zaila da, ez? Ongi irekitzi azkenian pilota ere abiaduran heldu da eta gorputzakin lagundu bertzaioaz, norabide hori ematen. Baina, bueno, ia hurrengorako moldatzen den. Eta ikus ezagun, ja, gorrien sakiarekin eneritz, zer rematen duen hurrengo tantuk. Eskubiz, ongi moldatu da Leire Galeano, eskozok ezkerrakin atera. Andreako bikain jetxi, Eneritzek jaso. Andreak antxoz, bikain, Leirek eraman. Atzea berriz Andreak. Eta Eneritzek ezin horrankake Eneritzeire alde egin dio, baina nik uste Andrean merituzko tantoa izan dela, ez? Oso erasokor ikusi du tantontan, oso ongi zuloak bilatuz, bai hor lehenengo mozketa horrekin, eta gero, bueno, gutxitan ikusten dure Andrea horrek antxoz jokaldik iten, guaingoan arki sartu du horre eskun, eta asko behartu du bikote gorri ez. Bai, hori xezuk erran bezala, oso hausart, eta primeran mugitu ze pilota, bueno, aurrelarian lana hori dela erranen dugu, eta, bueno, hortzen gustagarria da, ez? Horrela lanian ikustia, eta ja, hurrengotan Andreari ere olakoak ateitzen zaizkion. Aipatuko nuke atzelarietan segitzen du lanenagoko dinamika berdina, ez? Oskozek pixkat mozteko autu hori egina du eta Galeanok atzelari baten lana ez pilota gehiago luzatuz. Eta bueno, funtzionatzen ari direla oraindik, ez? Mozten jokatzi horrek. Bai, nik uste Oskozek berak badakila, ez? Askotan hor pilota luzatu beharren moztu eta ezkerpareta bilatuz bamin gehiago egiten dela. Eta gainean nik uste burukin nahi diela, ez? Horre oso luze jo gabe, lauterdin guru hortan ezkerpareta bilatuz, Leire Galeano bera ezkerra delako eta hor mingutxi jentzaiolako Andrea bera bilatzen nahi diela hor biru kuadro hortan, eta horrela atea behar izaten du Andreak ezkerrakin jotzeaz, eta hor beti zailtasun gehiago bilatzen da. Oskozek berriz ebildu, Andreak jaso, Eneritzen aukera, bikain atzeatu. Eneritzek zabaldu, Andrea ateako da laguntzea, berriz zeharki ezkerpareta hori bilatuz, Eneritzek jaso, Andrea moztu, Oskozek dejada txokoan, Andreak zabaldu, Eneritzek bipareta alegin ebintza bai, baina etzaio nahi bezalatea, Oskozek eraman, Galeanon aukerako pilota, bikain gerri jota, lauterdi arte, Oskozek atea, Andrea sartuko da jokoan, pilota etxe baina ordi erdin gelditu zaio, Eneritzek atzeratu, bikain Leire txokotik txokora, beste aukera Leirentzat, dejada txokoan, Eneritzek txokotik txokora, Andreak hor behitik irikitzen hasi dela, nik uste aurrekoan antzeko jokaldi izan dela, aurreko baten de holaxe saiatu da, baina hor goiko posturen beharren behiko posturen irikitzen hasi da, eta hori posture zailegoa da zabalera botatzeko, ez? Normalen goiko posturetik irikitzen du ezker zehar hori eta hasi den horietan, bietan nahiko azpiko posture zeuken, eta hor beti erresagoa da azpiralde itea. Bai, agian defendatzeko pilotak zituen biak ere, pixkate luzatzeko eta aurrengo aukera bilatzeko, eta bueno, bietan ere saiatu da kontraerasora pasatzen, eta bueno, lan zaiak zituen hortzen. Gerri-gerin jota, Galeanok eraman, Oskozen aukera, dejada txokoan,
Andrea berri jaso, Oskozek, Zabalen dejada eta Jotantona. Hortxe zogon zulua ez, iristeko toki bakarra hori zen eta primeran zabaldu du dejadaz eta lehen aipatu bezala aurrelarien lan edo aurrelari baten moduan ez, hortxen dejada derra utzi digu. Bai, askotan gertatzen zaio ez, aurrelarik ibiltzen ganetan eta batzutan tokatzen da ez, entrenamentutan da hitzen ga eta aldaketa batzuk egiteitu eta hor aurrea joaten gan hortan aurrelari baza bintzat beti saiatzen zaio kaldin bat iten ez, eta honeako eta txarreako batzutan igual gehiegi sartzen zalako aurreko joku hortan, baino egia da beste batzutan atzelarik, ohiko atzelarik ez duen jokaldi iteko erreztasun hori badaola ez, eta guain ere ikusi da zeinen ongi bota duen dejada hori. Oskozek ezker pareta bilatuz, Andreak jaso, ezkerrakin zabaleratuz, Neritzek atzea. Hori ere gaur askotan ikusten nahi eta desente ematen nahi zaio pilota hor Neritz eskuineko besoa luze-luze jota eta hemen oso atzen nahi da jartzen pilota ez. Bai, nik uste dute pilotari ongi txoiten nahi diola atzetik ez, denbora emanez pilota luzatzeko eta ongi gozatzen ari dela. Beste dejada Zabalen, Andrea jaso. Luze gerri jota, eskuinez eraman. Epaiek ontzat eman du pilota hori. Beste dejada bat txokoan. Leirek jaso. Andreak zabaldu. Neritzek luze jarri. Leirek aukerako pilota. Atzea. Oskozek ezker pareta bilatuz, Andreak du. Ipareta Neritzek, Andreak moztu, Oskozek eharki ireki, Andreak eraman. Oskozek aukerako pilota, Andrea gantxoz. Neritzek dejada, Andreak atzea, Oskozek gantxoa. Tanto eroa ikusten ari ginela errako dut, eta bira nola bukatu dute, beraz, ze tanto polita, utzi diguten oraingoan lau pilotari. Tanto polita, azkenen jenderi gustatzen zaion tikitaka bitxi hortan ari diez, hor aurren sartuta daude lau pilotarik, aukeratu duen pilota lehen esan du ez, ez da, igual, pilota gehiago luzatzea, edo luzatzeko aukera eukiko luke, baina pilota honekin nahi di, oso aurren jokatzen nahi tikitaka bizi-bizin, eta lehen aipatu du ez, norbait atzetik jokaldi ikiteko bai bada Leire Oskoz da, eta guain sartu duen gantxoa aurrelarin gantxoa da, ez bikaine. Eta momentuz atxedenik hartu gabe die, baina atxeden hartzeko moduko tantoak nire jokatzen nahi die ez, fizikoki gorrak izan dien tanto asko. Bai, azkenean pilotari ematen ari dire eta defentsan ere lan handia egiten ari dire eta nekea pilatzen joanen da. Hortxen segitzen dute, zukerran bezala deskantxurik hartu gabe eta marka olioan hortxe ikusten dugu, gorriek 10 eta urdinek 5. Hau ere, tanto aitz politan eritzen partez, dejada Maixuki botaria, ia defentsatzeko aukerarik ematen ez duena, gainera gorde egin du pixkat kolpea azken momentura arte. Eta, tanto ederra utzi duen eritzek. Nik esan nuke bikote gorri oso songiai dela, ez? Azkenen defentsan oso sendo, horreuki ditu Andreak aukera batzuk eta oso ongi moitu dure pilota, baina defentsan ikaragarri da bile bikote gorrie, Leire Oskozek ere atzetik segurtasun ikaragarri ematen du, momentuz inongo utxegitea pilatu gabe diartu pilotan, eta bikote gorrin aldetik oso partidu ona ikusten egala esango nuke ez.
Bai, eta urdinen partetik nik uste dut ere partidu oso ona egiten ari direla, seguru eta huts gutxirekin, guantxe ikusi dugu Leireri txapara joan zaion azkeneko hau, baina bueno, nik uste dute gorrien meritua dela markagailuan dagoen aldea, ze partidua ikusten ari garena, partidu oso ona izaten ari da, lau pilotarien aldetik. Hori da, egi da piloteoan tikitaka bizin dabiltzela eta pare-pareko dila tanto bakoitza, baino gero gorrin aldea erori diela tanto gehienak, ez eta markagailun dagoen aldea horreatik dela. Ontxe, hitz egiten hastea nahiko izaten da ez, ontxe Leire galean oberak bi huts segidan pilatzeko, eta guen ikuste bai ongi eskatutako atxedena ikote urdinen eskutik. Horixen, badirudi entzun dutela gure hitzak ez, deskantxurik hartu ez zutela, hutsik egin gabea, eta bueno, oraintxen aukera ez, arnasa pixkot hartu, pilatu denek horreri buelta emateko, hor urdinak ere elkarrekin hitz egiten ikusten ditugu, ze, nik uste dute erran bezala ez, partidu hona jokatzen ari direla, elkarreri animoak eman, eta ia aukera duten pixkote markagailuan hurbiltzeko, tanto batzuk bere hien alde erortzeko, eta gorriak, deskantxuan lasaiago dira, nik uste dut osongi elkarru lertzen ari direla, eta partidu hona jokatzen ari direla, eta ikusiko dugu, deskantxutik bueltan partiduak zer ematen duen. Bai, nik uste gorrik bereziki motibatuta eta ongi jokatzen ari dela, bikote osona osatzen, eta urdineko atzetik aurreako bideo egiten ez, eta askotan zai edare atzetik zoazenen eta ikusitare bikote gorrik oso utxune gutxi daukela momentu honetan, partidu honetan, horrei buelta matea ez, naiz eta ongi jokatzen ari ez. Andereak berriz txoko hori bilatuz, oskozek bikainatea. Andereak zabalea luze. Neritzeko beste aukera bat, ipareta. Andereak erki ikusi dio eta erki abiatu da lehenago. Oskozek eskatuta atzeratu. Leire galean hau bitain zabaldu. Oskozek bildu. Eraman, Andereak atzean zen, bolea, oskoz. Andereak indarrez zabaldu, Neritzek eraman. Leiren aukera, eta dejada hori txapara. Aizepena. Antzaio. Bai, hortxen zulua irekia zuten, eta pena izan da ez, txapara joan zaiola Leireri, ongi botaria zen, baina tarteko hola izaten da ez, gutxigatik txapara joatia. Bai, baina nik uste partidu guztintziar ikusten nahi gana, guantxe ere ikusi dela ez, zenbalt lan eta nola moitu behar duen pelota bikote urdinek gorriri tantoa sartzeko ez, eta horren meritue Neritz beti ikusi du hor defentsa, baina nik uste gaurre Leire Oskozek horratzetik ematen dio segurtasun hori, eta defentsa hori eraki horre izaten nahi dela ez, asko hurbiltzen da eta boleaz defenditzen nahi da, eta zuloik ikusi ezin da bilela bikote urdine. Bai, eta erranen nuke pilota txarra unitze kentzen dizkiola, osko zurbiltzen da aurreko kuadroietara eta ateratzen ditu atzetik etorrita, eskatzen dizkion Neritzi. Eta horre mozten duen oitan ere pilota indarrez doa, ez? Eta Andreantza doa amateakin aski izaten da, ezin du kontraerasora pasa. Eta hortxen, ez? Lan ederra egiten ari da Oskoz. Bai, berriz berdine esango ginuke ez, eta ez hoxe gaizki muitzen nahi delako pilota, baizik eta ongi moituagatik toki guztietan daulako bikote gorrie.
eta azkeneko hortan, suerte txarra ez, hain ongi moitu ondoren bat txapara joan zaiolako bipare eta hori, baina pixko bat azkenen desesperazio puntu batekin ez, ikusten duzunen bikote arerioa dena eramaten nahi dela, zai izaten da batzutan zulo hori non sartu edo bilatu, eta nik uste zintasun hortan da biela goin momentu enten bikote urdine ez. Bai, ala da ez, Bertzabein oskoz osongi iritsi da pilota zail hortara, eta hortikan etorri da Andrean bi paretako hori txapapera, baina nik hor zerbait ikustekotan urdinen aldetik, agian aurreko jokoa eta atzekoa nastu ezkero, pixkate oskoz aurreratzerako bide hortan ibiltzia aukera bat izaten alda, pixko dinamika aldatzeko ezakitola barrutik hori ikusten alduten ez, baina ezken ikuste eroso dagoela oskoz ere atzetik aurrera egiten duelako, atzetik osongi ikusten du jokaldi guztiak eta horre primeran defendatzen ari da, lan oso nahi ginez bere partez merituz, baina agian urdinak horre pilotakadak pixka bat nasten badituzte aurrean dejada bat atzeratu moztuz, pixkot alde hortik ikusiko nuke ia urdinek pixkat dinamika aldatzerik duten. Bai, nik azteko igual, saskin zerbait bilatuko nuke, bintzate gorriri eskun hain ongi sartzen ez zaion pilota, ze batzutan ez da izaten bakarrik bazuri ez, arerioa ongi bada eta oso ongi balen badie pilota batek batzutan aldatu beharra izaten da, eta pixkoa luzeatzen, pixkoa pilota luzatzen saiatuko nintzeke ez, ikusita zuloan sartzen dien bakoitzen bikote gorrik ateratzen dula tantoa beste modu batera pixkoa jokatzen saiatzeko. Hoxe. Eta batzutan aipatuko dugu hor katrami jatzen garela ez, dinamiketan edo pilota berdinakin segiz, eta honiztan saskian horre hainbat pilota daudela azten dugu, eta pilotak ere badu estrategitik eta taktikatik, eta urdinek aukera hori, zuk aipatuzun aukera hori hautatzen duten. Bai, azkenen pilotak hortako die ez, lau egoten die saskin, eta nahiz eta ezberdintasuna hundiegirik ez egon, beti egoten da baten bat ezberdina dena, bizigoa, frontisetik salida gehiago duen pilota, eta batzutan nahikoa izaten da aldaketa hori saskitik ere, bizkat partidun dinamika aldatzeko. Baina, ematen dunez, nola eta ez gaituen entzuten, ez jokatzen nahi dien bitarten, itxarongo dugu, lehenago hitz egiten hasi eta entzuk eituztela baten dugu, eta ikusiko dugu ez, marka joan zula handia dago, ez, gorriak 16 dituzte dagoeneko eta urdinek 6, eta lehenago edo beranduago ni buelta mateko zerbait ere bilatu beharko dute. Eroso iritsi da, eneritz pilota hortara, baina horre eskuan ez du ongi sartu, nik uste dute horre jokaldi bat egitera joan dela, agian txokoan dejada egiteko moduan zela, baina uste dute eneritzen lehenengo hutsa izan dela, partidu oso serio jokatzen ari baita, eta hortxe lehenengo hutsa. Bai, hori da, ez azkenen markagailun alde hau eukita ere, beti saiatzen zera gauz berezigoak edo ezberdinak iten ez eta partidu serio itena izen eta izan duzu bezala ez lehenengo utxe pilatu do hortxe. Eskozek moztu, berriz hor biterdin gurura, Andreak jaso, Neritz, atzea, Andreak guleaz, Neritzek moztu, Andreak jaso, Neritz, dejada txokoan, iritsiko da Galeano eta atzeratu, Eskozek berriz txokora, ongi eskatu Galeanok, atzeratu, Zabalea luze, Andrea bildu, eta bikaine ez, oso ongi iten duen
jokaldi da hoi leire Galeanok eta goengoan baleno txapara joan zaio, baina goen berriz txapa gainen eta oso polite da, hor maixuk iten duen dejada da, eta bide badauzkeinek eta osongi maneiatzen duen jokaldi da. Indarrez botatzen du eta efekto beresi bat ere ematen di horre ezkerpareta sartuz eta oso polita da, tanto hori nola iten duan ikustia. Eta tikitaka bizi eta oso bizi jokatzen nahi die, elkarri arna sartzeko demorik eman gabe, pilota oso azkar etortzen zaioa gainea, oso aurren sartuta daudelako, eta fisikokire gorra partidue. Bikain leire, gerri-gerrin jota, Oskozek bikain atera. Andarea moztu, Oskozek atzeatu. Galeanok ezkerpareta bilatuz. Beste aukera Galeirentzat. Gerri-gerrin jota zeratu, Andrea ongi moztu. Neritzek zabaldu. Leirek eraman. Txosta eman, Oskozek eraman, Andreak atzea, Neritzek, ezin. Eta ederki mugitu orain Andreak pilota, lehenengo ezkertzear hori indarrez gainera horre gorriak mugitu araziz, txokoaren bilatu dute, eta azkenean egatzen zegoen zuloa, oso ongi luzatu du Andreak, eta nik Andrea disfrutatzen ikusten dut gaur horra aurreko kuadrotan, eta hausart. Eta hortan segitzen duten emaitza ona pilatu du orain, 9 eta 16 ikusten dugu markagailuan, nahiko urrun daude. Gorriek ere bide nahiko egina dute, baina oraindik ez dago dena errana. Nik uste lau pilotarik ongi diela, lauek esango nuke maile honen jokatzen nahi dela, partidu erra ikusten nahi gala, baina egia da, bikote gorrik azkenen bukatzeko gaitasun gehiago erakutsi dula, eta zulo gehiago bilatu ditula, eta defentsan, bikote oso sendoa osatu duela, eta urdine baldiz saiatu harren eta ongi moitu harren pilota, defentsa horrekin induela topo, baina oso tanto gorrak eta pilotak adaskokoak ikusten nahi gala. Eta, nik gainea partidu horrez, 16 eta 9, montuz bikote gorri aurretik joan harren, gortzen nahi delaren hor gehiagoka, eta guainiko eta biden balana inbarko dula bikote gorrik ikusten da. Ongi eskatu leirek, ozazta eraman, dejada Neritzek, Andreak jaso, Oskozek eskatu, bipareta, eta leirek ezi. Eta tanto haitz polita ikusi dugu, denak bere aukera zutenean pilota ongi mugitzen, zuloak bilatuz, bipareta derra bota du horre leirek ere, Oskozek eta Galeano joan bada ere ez da iritsi ozta, eta tanto ederra, ikusi duguna. Bipareta oso nazen oso zai zen hortik indun posturen bipareta hori ateatzea, asko atera da gaina zabalera, eta leire ia iritsi da ematen zuen atzeago zeola, baina jokaldiri erne zeon, eta naiz eta bere burue bota bazkenen ezin izan do onera eraman. Txalo hemen pilota zalek, 18 zelakoa, baina 22 da partidue, eta oinik elan pixkoat. Bertako Arbelan horre 18 datzia dago aurreko partiduena baitzen, eta horrek despistatu dituzte, baina hemen txapelketako partidua jokatzen ari gara, eta 22 iritsi beharko dute. Bikote gorrek nahiko luke, sakera joaten zan hortan 17 beharren izatea 21 garrena seinale 22-tik apertago egon goliekela, baina hemen tanto bakoitze borrokatu edi, eta urdinek atera due tanto, eta 10 eta 17 momentu enta marka gai.
Bueno, eta pena horre Andreari txapapera joan zaio, mozketa ona zen, aukera ona baitzuen, eta bueno, oraingoan ez du sartu. Bueno, momentu txarrean etortzen da, horre 18garrena baituteia da gorriek, baina bueno, hortan saiatu behar du Andreak ere urdinen aldean tantuak erortzeko. Nik uste horre galduta dauzkenak, erasoan galduta dauzke, baina asko justatu behar izan dulako, ez? Bat txapara joan zaio, beste batzuk ere txapan oso gertu joan dakoak izan dietan, nik uste lehen esan duna bikote gorrek hainbeste defenditzen duen, zure jokaldik alik eta doitasuna hundikin inbarra itozo tanto aiteko, eta horregatik utxe egiteok pilatu jola. Eta horren txeneritzak egin du ez, sake ederra eta urrengorako erremate ezin hobea, bien tartean ederki moztuz. Jokaldi oso polita, ezkerrez jokaldi abilak egiten ditu eneritzak eta horren horren adierazgarri ez. Eta daturi erreparatuz bilen guai momentu honetan eta eneritz partidu sona jokatzen nahi da ez. Momentuz zortzindako badauzke eta utxe egite bakarra dauke ez. Eta oso datu honak diet atzetik oskozberak erakusten nahi den sendotasun hori gehitzen balin badiu, hoxe markagaiun daun alde hori ateatzen da ez. Nik uste dute gozatzen ari direla, pilotan eskuan ongi sartuz eta elkarrekin ongi ulertzen ari dira, naiz eta txapelketan elkarrekin ezaritu. Eta hortzen urdinen erantzuna Andrearen aldetik oraintxe lortu du mozketa hori ezkerparetan sartzea, txostan gainera joaz eta hortzen 11 eta 19. Eta bikote gorrek partidu itxi beharko do, ez? Azkenen ongi jokatzen egonagatik bikote urdineko 22 arte, ez do etxiko, badaki oso bikote sendo osatzen dula, beraiek beraiena bukaera arte emango duela, eta batzutan bukaera hori ere gorra iten da, ez? Fisikokire ikusten da lau pilotarik ja neke puntu batekin daudela, eta bukaera arte borrokan saitu beharko duela lau pilotarik. Eta horixe begirari nintzen urdinak nahiko osorik ikusten dituela, ez? Auspo aldetik edo fisikoki nik uste indartxu ikusten ditu dela, Andrea eta Galeano ere, itxuraz behintzat itxura hori ematen dute, agian gorriak bertzalde pixkate betexeago, baina oraindik ere primeran ez, partidori erantzuteko moduan, eta ikusko dugu alderdi horrek eragiten duen azkenko txampa honetan. Zen aukera, dejada txokoan, Andrea resi txiko da eta atzeratu, Oskozek berriz bindu, Andreak atera, Eneritzek atzeratu, Galeanok ere bai, Oskozek, pilota ongi bildu, Andreak ezkerrez eraman, Oskozek atzea, gerri jota, Galeanok ongi eutxi, Oskozek berriz moztu, Luter dingurutik Andreak bikain eraman, Eneritzen aukera, mozten hasi da, baina txapazpira hor. Berri zen nahikoa da hitzeiten astea, partidu guztin iniezun pare bat utxoiek bilatzeko, ez? Hor bat, sotamalo sartu eta txapazpira joan zaio, eta guain mozten hasi den txapazpira joan zaio pilota, ez? Eta, emozioan egin partidun, eta, ez esango karatzeko modu nurbildu denik bikote urdine, baina 13 eta 19 momentu honetan markagailu. Emozioa izatea beti gustagarri zaigu, publikoak ere gustora segitzen ari da partida, eta ikusiko dugu. Oraintxan Andreak ezin izan du pilotari jaso eta 20. lortu dute orduan gorriek, esango nuen Eneritzek agian datuak gehiegi onegiak ez izate aldera egin izan duela huts hori ere. Eta ikusiko dugu, 33koakin partidua izteko moduan diren zuke lehenago erran zala. Horra Andrearin ikuste hankak alde indiola, ez? Ongi jarrita zeon, arazoik handi gabe aterako zuen pilota hori, baina ezkerreko hanka horrek iese egin dio, eta orduan, eskun sartu gabe galditu da pilota.
Bueno, eta pena ez, horre berriz ere Andreari txapapera joan zaio, pilota nahiko, erresia ematen zuen ez, atzeratzeko edo, bertze zerbait egiteko ez, mozteko aukera ere ona zen, baina agian ez txapara hain hurbile bota gabe ez, urrun xamar zegoelako. Baina, berak hori ongi egiten daki eta, penaz, orain ez zaio latera. Bai, oso bixi jokatu du gaur ez, zuloak bilatuz, baina egia dena da, hola, zuloak ongi tapatza izkizuenen, desesperazio putuare izaten dela ez, zuloa ez zuen bilatzen eta goengoan ikuste. Bai, txapazpira. Sake ona, Eneritzek, Galeanok jaso. Ezkerra ez txokotek txokora, Galeanok ongi eskatu, jaso. Eneritzek eraman. Galeano sartuko da jokun, dejada berri txokoan, Eneritzek jaso. Andreak atzea, gerri-gerrin jota, Oskozek jaso. Beste aukera bat handeantzat. Dejada zabalen, baino txapara. Pena, ederki botaria zen, Zabalean hortzuloa zuen eta osongi Andreak aukeratutako jokaldia, baina, txapara joan zaio eta hor 22-13 bukatu da partida eta, partida oso polita ikusi dugu eta zoriontzea, lau pilotarieri. Bai, nik uste partidu polita ikusi dula, azkenen lau pilotarik maila honen haitu die, denetariko tantoak ikusi diela, erasoan, defentsan, tikitaka bizi-bizin, mota askotako tantoak ikusi dula. Fisiko kirigorra izan den partidua izan da, baina egia da igual bat tanto gehiago erori diela gorrin aldea, Hobeki bukatu due, defentsalan haundi egin du eta atzetik Oskoz bera oso sendo ikusi dula. Eta, merituzko tanto parkatu puntue eta garaipena gaur bikote gorrin eskutik. Bai, eta gorrientzat erranen dugu, puntua garrantzitsua dela, baina baita sensazio honoiek ez, urrengo partiduari begira gustora gelditu izana eta partidu bat egin izana, urrengoari frente egiteko gustagarria dena, eta urdinentzako, puntua jaso ezarren partidu hona egin dute eta konten egoten aldire intako lanakin. Eta, ea zer dioan guain protagonistak eta ea zer sentsazioekin bukatu duen partidue. Neskak zorionak, nik uste gaur partidu handi jokatu zuela Bigre, Leire atzetik oso sendo ikusi zaitu, bat eutxe egitei pilatu gabe, eta gainea aurren aukera zeinunen tantoak bikain bukatuz. Bai, gaur arras gustora ditu naiz, Eneritzera arras ongi ditu da, eta oso partido ona egin dugu. Eneritz, gaur gatza eta piperrakin ikusi zaitu, nik uste pilotari asko emanez eta aurren bai, oso ongi bukatuz tantoak eta partidu oso nahi jokatu zula zure aldetik ere. Bai, azken hau ditzen, txispa bezala zenditzen nintzen. Gaur egitxe esan, guztua belin naiz, txispa pixke banauken. Eta gero Leire gatzetik oso ondo zehain du, batxe bukaure, eta guztua. Hori da, bikote bezala, naiz eta beraiek lan hona egin Andreak eta Leirek, nik uste tantoak zuen aldea erortzen ziela eta defentsanen lan handien duzuela gaurkoan. Bai, eta gero behak igual presak antzin hasi hor, bolara baten da txapapea juntzaizko, baina, bai, ni uste lan hona indela. Hoi da. Zorionak bikote eta holaxe segi. Eskerrik asko. Eskera honit. Andrea eta Leire gaurkoan ezin izan da, nik uste partidu ona izan dela, oso borrokatua izan dela, baina igual beraiek erasoan bageixio asmatu duela. Bai, nik uste pixka eta horreko partiduan paseu zana paseu dela. Hasieran egizio esan oso ondo hasiga. Gero erakean pixka eta rapa binduzko eta pasau india. Eta gero bukaeran ja ezin izan du beltia eman. Baina, nahiko partidu gorra izen da eta bintzete indakoakin nahizta ez irabazi guztua. Hori da ez, Leire zurire ongi ikusi zaitu pilota luzatzen eta gero ohikoa duzun dejada politioikre sartu itxozen ikuste zure aldetik partidu hona izan dela, baina egia dena da beraiek aurkoan asko jokatu duela. Bai, egizio esan nahiko sensazio honekin ibili naiz, hasieratik nahiko ondo sartu naiz, baina ez da nahikoa izan, erak fuertia ibili dira eta ezin izan du irabazi.
Andrea, bueno, oso ongi ikusi zaitu pilota moitzen, saiatu za jokoan hasten eta tanto ekile, baina egia da gaur defensa lan handi erakutsi duela Neritzek eta Oskozek. Sí, pues eso, hemos empezado bien, la verdad, a gusto, moviendo la pelota y así, pero bueno, luego ellas han empezado acertando mejor y nosotros defendiendo, y cuando defiendes pues es más difícil hacer los tantos, pero bueno, pues nos damos que hemos hecho mejor partido. Eta gero, bueno, erasoan suerte txar pixkoa bai, ez? Ikuse ongi botatako jokaldik ere izan dituzola, hor txapara joan zaizkizonak eta horren aurren batzutan, bueno, suerte kontua izaten dela, baina ongi moitu duzula gaur pelota. Sí, pues había que mover porque es que si no mueves no haces nada, he intentado mover y bueno, pues hoy no he acertado tanto, he cantado unas cuantas chapas, pero bueno, intentando mover y bueno, a ver si para la siguiente mejor. Bueno, animo bikote, honek guainik badauke, txapelketa badauke zuen beste partidua jokatzeko eta sensazionak bukatzen duzu. Eskerrik asko. Bueno, hauxe Arantzatik eskaintzeko ginuna, partidu ona ikusi dula esango ginuke, bi bikotek bere mailen ibili diela, baina, bueno, nik bikote gorrikoa bai defentsa lanen, bai erasoan oso ongi ikusi jot gaurkoan eta merezitako puntua atea duela, ez? Bikote handi osatu du eta garaipena merezitakoa izan dela. Eta, bueno, gaur hemen Arantzan eta bihar Eltziegon izango ga plazaz plazako beste jardunaldi polit batekin, Leire Galeano eta Andrea bertan izango die, kasu honetan Iturriaga eta Zabalan kontra, hori plazaz plazako txapelketako partidua izango da, eta udara CaixaBankeko beste norgehiako bat ikusteko, bueno, itxoin barko da Atano arte, Donostin, Atano 3. pilotaleku handin, bi norgehiagoka eharrakin bueltatuko galako abuztuk 24. Ordura arte, plazer baduzue eta arratsalde on ona pasa.